esker, ba oso pozik, esan da oso harro azkenen zifra eta iristea ez talako erreza izaten eta oso pozik. Jo, ezakit, nik uste hasieran hasten zeharrenteatu nintzenetik egun partiduen bar nitula, nik uste ja aste berezi izan zen. Guelopadako zelai zaie da, baino nahi nire gustoako bastante ondo jute zaiten zelaie da eta taldeare bai, eta sentsazio sonak izan ditun, bai hasten zehar eta bai partidun zehar, eta gero gaina ba, zortea izan nun, ba, golare ero izala. Ba, Twitterren irakurri nien. Bai, igandeen Twitterren sartu nintzen, eta hor ikusi non, eta ez dakit pixka sorpresa zarrapo ziten, enon espero. Ba, uste lehenegoa nera mai esan niola, bai. Bere bila jo nintzen, eta esan nire, izu baldak, izu hau eta. Baina, eta pozpozi jarri ginen bik. Berez asko izan ditu, baina nik esango nuke dudik gabe erreginan kopako finala irabazi genuen momentu hori. Eta baita semifinaleko partidu hori oso berezia izan zen. Nik uste izan zela erreginan kopako finalan aurreko pauso hori, da pixkat berezia izan zena. Eta nik hartuko nituzke bi horiek, baina bueno, da azkenen kopa altxabal izate hori, ba, azkenen oain diore berezigo haitzen dela. Ba, nik esango nuke ez, baina egie da beti hauzketzula momentu txarrak, nahiz eta ez dituzun esaten dela justo ba, momentu hori da eukideten txarrena, baina egie da adibidez ba, lesionatzen zean momentun, eta horiek izaten die ba, nire ustez, ba, izan dituten momentu itxarrenak, eta zelaia bolta hona izatea eta ezin izatea. Bai, noski, gogoratzen naiz, izan zala nire lehenengo partide Mallorcan, Coyerensen kontra, eta gituzte, bigarren jardunaldi izan zala uste, ezakit oso ondo. Eta ba hori, ba, Huelvan antzeko talde bat zen, bastante gorra, etzala jokatzeko zelai erresa eta taldearez, eta irabazin genuen uste, eta zike, bai, akordatzen ez. Aldien guztik, ja bain hasitaia karriri hartuta, aldien danak. Ezin dizut esan, oza, gauzak asko aldatzeko aukera ematen du futbolen, baina nerekatik aldien gehienak. Ez, bat ez, enon espero hau, oza, eske, ez tezu kontatzen, zenbat partidu zoatzen ez ezer, eta ikusten duzunen ba, sorpresa zarrapatzen zu. Eta esaten zu, jo, ikusten duzu kanpotik beste batzuk egun lortzen dituztela, eta esaten zu, jo, ze ondo. Eta ni, jo, ona izango zen lortu ezkero, baina ez tezu pentsatzen benetan zua jauko zen.